Hi, I'm Graham Anthony and welcome to my Curriculum Vitae interactive video. I've produced Bideo curriculum interaktibo hau bolo-bolo ibili da interneten azken asteotan gora eta behera. Egilea lan bila dabilen gazte ingeles bat da, Graham Anthony du izena. Bideoan, atal batetik bestera joan gaitezke gaztea hobeto ezagutzeko. Nabarmenena, hala ere, ekimenaren originaltasuna da. Seguruenik, enpresa baten baino gehiagoren arreta erakarri du. Izan ere, interaktibitatea elementu berria da bideoetan, eta YouTube bezalako euskarrietan nahiko erraz landu daiteke. Azken helburua argia da, enpresen arreta berenganatzea eta besteen gainetik nabarmentzea. Badira urte batzuk, lehen bideokurrikulumak YouTubeen agertzen hasi zirenetik. Hautagaia pantailan ikusi ahal izatea paperezko curriculuma baino askoz ere formula erakargarriagoa da. Hala ere, formulak ez du teorian espero zitekeen zabalkundea lortu. Beldurra, kamara aurrean aritzeko teknikaren eta ikus-entzunezko hizkuntzaren ezagutza eza oztopo handiak dira. Trend Topic honetan 5 aholku emango dizkizuegu bideo baten bidez lana bilatu nahi duzuenontzat. Ondo argiztatu grabatzen duzun lekua, zenbat eta argiago hobe. Kamera hurbil jarri eta begien parean, beti objektibora begiratu. Esan behar duzunaren gidoia aurretiaz presta ezazu eta entseguak egin itzazu grabatzen hasi aurretik. Naturaltasunez jardun eta argi eta zehatz hitz egiten saia zaitez. Ez ezazula datu pertsonalik eman, bideoa YouTubeen badago, jende askoren eskura egongo baita, harremanetarako emaila ematea nahikoa da. Amaitzeko, hona hemen beste bideo curriculum interaktibo bat. Argi dago irudimen eta talentu apur batekin lana bilatzea entretenigarria izan daitekeela.